Goizeko 11:28 hurrengo egunean ari gara grabatzen Larrazabal eta Mari Ezkurrena dira merezimendu osoz Gasteizko Andre Maria Zuria torneo nagusiko txapeldunak atzo Altuna eta Rezustari 22-7 irabazi zieten. Pronostikoak erabat hautsita gogoratuko dugu. Altunak eta Rezustak asteazkenean Zabala eta Zabaletari irabazi zietela, garaipen erosoa eskuratu zuten 22-8, 22-11 irabazi zieten Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak Urrutiko Etxea eta Albisuri Mikel Urrutiko Etxeak Gasteizko hogeita pilotalekuan eta Gasteizko ferian jokatu zuen azken partida horretan. Beno, etzen kolorerik izan. Lenda biziko tantotik oso sendo aritu ziren, oso sendo, bai Larrazabal eta bai Mari Ezkurrena, gero nabardura txiki bat egin nahiko nuke, norgehiagokak orokorrean analisirako ez du askorako ematen, baina analisi sakon bat egiteko bai ematen dute Jokin Altunak atzo partidaren ostean egindako adierazpenek, eta horren inguruan ere hitz egingo dugu noski, baina Jon atzean erabat nagusi, eta Larrazabal aurrean oso inteligente. Asko ikasi du azken urte hauetan Larrazabalek, aurten aurrera pauso nabarmen bat eman du buruzburuko txapelketan finalerdietara sailkatuz eta Jokin Altuna edo Dario bezalako manomaniste irabaziz, baina atzoko partidan benetan zuhurtzia handiz jokatu zuen, bazekien zer egin behar zuen une bakoitzean, eta Jokini aurrean apenas utzi zion aukerarik, hor bolea sartu, pilota atzeratu, egia da, urdinen ezaugarrietarako behar bada pilota askoz ere hobeak zirela atzokoak, eta horren inguruan hitz egingo dugu gero, Mari Ezkurrenak epelak eta bi eman zizkion, pilotak 6an bote egin, errebotean pilota asko sartu eta bainat Rezusta ezinean ibili zen, erabat ezinean, pilotara ezin ongi jarriz, normalean Bergararra berme handia ematen duen atzelaria da, partida hasieran Bergarako arresia deitu zioten, alaxe izan ohi da partida gehientsuenetan behintzat, oso pilotari gogorra zurruna, baina atzoko partida oso bestelakoa izan zen eta benetan ezinean ikusi genuen bainat Rezusta. Mastersean ere Larrazabal eta biak ez dira ongi hasi, eta bikotea osatzen duten hori hurrengo egunetan ikusiko dugu, eta 12-7 iritsi ziren leheneten aldira, ia da apur bat leheneten aldirako markagailuak engainatu egin dezakeela, partida ikusi ez zuen persona behar bada engainatu egin dezake, izan ere Altunak eta Rezustak ez zuten tanturik egin, ez zuten tanturik egin, Larrazabalek pare bat pilota galdu zituen, ondoren Larrazabalek pare bat pilota galdu, ondoren Mari Ezkurrenak ere beste pare bat, eta hor gainera pentsatzen genuen ere ez, arriskua egon zitekeela, Altuna eta Rezusta bezalako bikote bat oparitzen diozunean, normalean hauek ez dute barkatzen, eta ondorioz etzen gerora beste zer gertatu, 12-7, zuzenean 10-8 partzialarekin 22 joan ziren, Larrazabalek oso sendo jarraitu zuen, baina batez ere Mari Ezkurrenaren sendotasuna eta bainat Rezusta kantxan deseroso egon zela azpimarratu behar da. Eta Jokin Altuna aurrean inolako aukerari gabe, esan dugu hasieran Larrazabalek pilota mugitu zuen bizitasunarekin eta abar hor minik eragarria egin zuela, boleaz sekulako ala du, botez ere pixkanaka hartzen ari da, askotan koordinazio kontuak eta izaten dira horiek, eta hori ikasi duenean pilota askoz ere gehiago luzatzen du, gerria askoz ere gehiago sartzen dio, eta horrek beti pilota gehiago atzeratzea ekarri ohi du azkenerako, 22-7 esan bezala, eta oraingoa zen Jokin Altunaren adierazpenen inguruan hitz egitera. Jokin Altunak atzo partida amaieran piloten inguruan hitz egin zuen, nik uste ongi hitz egin ere, kantxan ere ikusi genuen keinu batzuk eta egiten bakoitza norbera zilegi da,
keinu horiek ongi edo gaizki dauden egitea, edo keinu horiek kantxan egitea ongi edo gaizki dagoen pentsatzea, niri ez zait ezer beste munduko ezer iruditzen, askotan ikusten ditugu alakoak, eta egin batean ere normala da, kontuan izan behar da, naiz eta esperientzia handiko pilotaria izan, eta izar handiena izan, Jokin Altuna partida asko jokatzen ari dela, eta pilotengatik esan zuen, baina nik uste kantxan erakutsi zuen haserrea eta ezina, batetik partidaren testu inguruaren azela, eta bestetik berriz, jada apur bat ere erreta ez ote dagoen Jokin Altuna, denbora asko darama partidak bata bestearen atzetik erreskan jokatzen, udan ez, oporretan ere, oso opor murritzak izan zituen, astebetekoak besterik ez, jada hurrengo astean berriz ere jokatzen ari zen horrek, esan nahi du opor labur horiek ez, astebetean bakarrik atseden hartu izana, gero horrek bai fisikoki, bai eskuetatik badirudi zorionez ongi dagoela, fisikoki eta txispaz nabari zaio batez ere azken partida hauetan jeitxiera bat, baina hori normala da azkenean, baina piloten inguruan ari ginen, eta pilotak, egan egiten zuten, Mari Ezkurrena badakigu, handiko pilotaria dela, baina pilotak kadak, Gasteizko 20 bezalako pilotaleku batean pilotak 6an bote egin eta errebotera joaten bada, zerbait ez dira ongi egiten ari. 11 kuadro dauzka, Gasteizko 20ak, pentsa 11 kuadro, eta 6. kuadrotik 11. joaten zen tarteka pilota. Horrek zerbait esan nahi du, hausnarketarako eman beharko liguke, eta ea enpresak zer egiten duen, enpresek zer erabakitzen duten, honen inguruan, jendeak sarrera ordaintzen du, horretaz, horiek dira, euren diru sarrera nagusiak noski, jendeak ordaintzen dituen sarrerak partidaz partida, eta jendeari erakustaldia eman nahi baldin badiozu behintzat, bai oso ongi dago, pilotari batek pilota 4. kuadrotik hartu eta errebotean sartzea, baina pilota beste gauza bada, pilota aurreko jokoa bada, tikitaka bizikoa, partida berdinduek ere beti emozio gehiago zirrara handiagoa ekartzen dute, baina erabakia hartu dute. Esan bezala, Larrazabal eta Mari Ezkurrenak 22, Altunak eta Rezustak 7, Gasteizen Larrazabal eta Mari Ezkurrena, Andre Maria Zurian torneo nagusiko txapeldun.